singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien. Ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien. Ich singe 1, 2, 3, 4. Ich singe keine Melodien. Ich singe 1, 2, 3, 4. Gure indar diplomatikoak oso ahulak dira. Brigadismo asko egin dugu eta diplomazia oso gutxi. Argi dago, behin onartu egiten dezula, jendeak bozkatzen duela zuk onartu egingo dezula, zure posizio politikoa askoz ere indartsuagoa da. Beraiek badaukat ez mugitzea, baina ez badira mugitzen, zure posizio askoz indartsuagoa da. Niretzat hori da alde bakartasunaren zentzu nagusia. Orokorrean guztio gaude gatazkagatik oso identifikatuta termino partidarioetan eta ez politikoetan. Ekonomikoetan argi dago krisiagatik, baina begiratzen baldin badiogu sakonago, gure dekadentziaren edo dauzkagun arazoen, Espainiarrek dauzkaten guztien edo Europar kontinentean dauzkan horrena da, pobretze bat ez soilik termino ekonomikoetan, baizik eta batez ere politiko eta kulturaletan. Gure lana independentista bezala izan beharko luke aberastasuna handitzea. Eta horrekin batera horrek ekartzen du iraultza kultural bat edo iraultza politiko, iraultza demokratiko bat. Askoz ere gizarte hobeago bat sortu dezakegulako, benetan onartuta herri honetan ze jende bizidan, ze pentsatzen dugun bakoitzak, ze irakurketa egiten dugun historiaz eta batez ere ze proiektu daukagun etorkizunera begira. Independentzia, zergatik? Alternatiba delako dependentzia. Gure balioak positiboa direnean, lortu dute maila batean, horiek negatibo bihurtzea. Baina edozein alorretara joan da, maila pertsonaletik hasita eta kolektiboraino orokorrean edozeini ematen baldin badiozu aukeratzeko dependentzia eta independentziaren artean, edonor hautatuko luke printzipioz de independentzia, ez? Eta nik uste dut hori dela argudio nagusia, oinarrizkoena. Gero zergatik, horrek emate izkigulako gizarte desberdin bat garatzeko aukerak, politikoki beste kultura politiko bat sortzeko aukerak, eta gure nazioa garatzeko ere beste aukera batzuk. Gure komunidadeari emate dizkiolako baliabide batzuk, gaur egun mundu mailan homologatuta daudenak. Daude, independentziarako arrazoi batzuk beste baino garrantzitsuagoak edo importanteagoak izan beharko luketenak? Jendearentzat honela da. Alegia, nik nereak eman ditzazket, baina beste jende batentzat beste batzuk izango dira. Uste dut, akats politikoa dela pentsatzea lehia bat egongo dela edo konkursio bat bezala, eta horietako bat garaia aterako dela, eta orduan danok ulertuko dugula, izan behar dugula independiente, duela 500 urte estatu bat izan genulako, edo nahi dugulako estatu sozialista bat, edo euskera salbatzeko, edo uste dut arrazoi horiek guztiak onargarriak, zilegiak direla, guztiok egingo dugu normalean mailaketa bat hoiena, baina uste dut estrategia independentista batek kontuan hartu beharko lituzkela, horiek guztiak existitzen direla, eta ezin dela planteatu ranking bakar edo orokor bat guztientzat. Kontua litzateke nola posible egiten den, hoien arteko bizikidetza efektibo bat, politikoa, eta ez bakarrik bestela, ari gara beti gure artean diskutitzen zergatik independentzia eta ez dugu diskutitzen besteekin, hain zuzen ere ukatzen digutenekin edo ados ez dauden horiekin, zergatik gure proiektua hobeagoa den beraiena baino. Eta uste dut hori dela, bestea da moralidadean asunto horretan erortzea. Rankin batean beti norberak ezarri nahi duna, besteen gainetik bere arrazoiak eta oso humanoa da eta oso logikoa, baina ez da bat ere eraginkorran ere ustez.
marziano bat banintz eta etorriko banintz platillo volante batean, analisi objektibo bat eginda esango nuke ez dagoela estrategia independentista argi bat. Abiatu beharko ginatekela egitate horretatik. Gaur egun ez daukagu efikaza izan daiteken estrategia independentista ez adostu eta apenas adostu gabekorik. Hemen bizitzen geratuko balitz marzian hori probablemente ikusiko luke existitu egiten direla tradizio batzuk, politikoa direnak, gizartean badagoela pulso bat, eta hori artikulatzeko aukera handiak daudela. Eta iruditzen zait batzuen buruan egon badagoela estrategia hori, baina ez dela lortu hortik politikoki gauzatzea programa independentista bat. Ez dut uste daukagunik, ez lidergorik, ez agenda bat, ez programa bat, orduan ez dut uste ere estrategia bat denik horri batean pintatzea nola izango den edo. Uste dut gure arazoa dela gaur egun aukera hori sortuko balitz, herri hau ez dagoela prest horri ekiteko edo horri baiezko bat emateko. 2006ko prozesuarekin estrategia baten amaiera edo izan zen. Estrategia hori izango litzateke, estatua behartzea, autodeterminazio eskubidea onartzera, ezta? Zergatik ez zuen gehiago ematen estrategia horrek? Alternatiba demokratikoarekin argi dago behin onartu egiten dezula, jendeak bozkatzen duela zuk onartu egingo dezula, zure posizio politikoa askoz ere indartsuagoa da zure arerioarena. Hori da, eredu insurgentea, historikoki zetorren eredu insurgente horrekin amaitzeko planteamendu argi bat, baina gero, egia da ez dela kapasa izan hori aurrera ateratzeko. Arrazoi desberdinak egongo dira, ni ez naiz nor ere esateko zergatik ez den asmatu, baina argi dago horrek eskatzen zuela iraultza kultural bat. Uste dut horretan 17 urte galdu ditugula nolabait esateko, horretan asko ikasiko genuen, segur asko akatsa handiak egin dira, baina hortik aurrera argi dago urrengo fase politikoa desberdina zela, eta niretzat ere berdina da PNV-ren kasuan. Ze aldebikotasunaren eskema horretan, denok onartzen genuen akordio bat bete egingo zela, baina estatutoarekin hori demostratu da ez zela honela izango. Luego, ez da bakarrik gu zertarako prest gauden, baizik eta Espainiarrak ere zertarako prest dauden. Guk aldaketa kultural bat behar genuen eman, baina ezin genuen konfiatu aldaketa kultural hori Espainiarrengan eman egingo zenik, eta berez ez da eman. Orduan, hortik aurrera akordio bat egiten da estatutuarekin. Eta 30 urte, 40 urte daramazkigu negoziatzen akordio horretan adostutako gauzak. Horrek argi eta garbi erakusten zuen empirikoki geneukan estrategia zeukala irrealismo politikoaren puntu bat, gero ez garena kapazak izan kudeatzeko. Muerde los pies, ven acá, cuida con la culebra que muerde los pies. Si me muerde los pies, yo la tengo que matar. Si me muerde los pies, yo no puedo ya bailar. Aldebakartasunak zertarako balio du? Beti ere estrategia independistaten txertatuta, Aldebikotasunaren zentzu horretan, beti mugimendua zan horizontalean nolabait ere. Eta azken batean, ezker abertzaleari ematen zitzaion mesua zan, zuekin negoziatu ahal izango da, baldin eta beste posizio batzutara etortzen baldin bazarete rekta honetan. Eta estatuari eskaten zitzaiona zan, giza eskubideak onartzea eta honelako eskema bat. Baina azken batean da, zea horretan. Aldebakartasunak emate izuna da, aldatu egiten dezu bertize hori, eta orduan, goruntze egiten dezu. Beraiek ez baldin badute zer egiten horretan, adibidez, giza eskubideak dirala, pentsatu hau, vertikal honetan giza eskubideak daudela. Zuk igotzen baldin badezu, alde bakarrean, pendiente bat sortze dezu. Osea, generatzen dezu posizio indartsuago bat zure argudioentzat. Orduan, beraiek bi aukera daukate edo, estatu bat dira, dauzkate zuk ez dauzkasun baliabideak, baina termino sozial eta politikoetan zure posizioa askoz ere indartsuagoa da beraiena baino. Beraiek badaukat ez mugitzea, baina ez badira mugitzen zure posizioa askoz indartsuagoa da. Pendiente hori momentu batean gizateriaren bilakabidean onartezina bihurtzen da jendartearentzat. Nere ustez alternatiba demokratikoaren
elementu zentrala zen herritartasunaren insurgentzia eskema horretatik herritartasunaren eskema batetara pasatzen zen. Orduan, zertan galdu dugu maila batean denbora hori guztia, ez garela kapazak izan herritartasunaren kontzeptu hori beste kontenido potenteago bat ematen politikoki esanguratsua, sozialki garapen bat ekarriko zuna kultura politikoan eta zentzu horretan ere simbolikoan aldatuko zuna gure harreman politikoak eramateko modu hori. Eta uste dut, alde bakartasunaren horretan ere, askotan ez garela asmatzen ari, beti pentsatzen degulako, horizontal horretan, estatua mugitu beharko litzatekela honea. Nere ustez kontrakoa da. Guk hartu behar dugun alde bakartasuna da gora begira. Zuk igotze dezu, eta igotze horretan, maila igotze horretan, planteatze dezuna da, eskubide guztiak pertsona guztientzat, gizarte desberdin bat eratu nahi dezula, sozialki aberastasunaren banaketa desberdin bat, egia da, aldebikotasun horretan, eskema horretan, danok oso sartuta daukagun horretan, beti jartzen zaigu helmuga horretan mugitzea. Niretzat horrek ez dauka zenturik. Besteak beste, ez dulako reflejatzen gizarte honetan dagoen aberastasuna, eta hemendik abiatuta gora eginda, askoz ere gizarte hobeago bat sortu dezakegulako, benetan onartuta, herri honetan ze jende bizidan, ze pentsatzen dugun bakoitzak, ze irakurketa egiten dugun historiaz, eta batez ere, ze proiektu daukagun etorkizunera begira. Eta ez zaizu iruditzen nazionalismoak aldebiko eskema horreri erantzuten diola? Nazionalismoaren logika da onartzea nazioa gerala, eta nazioa garenez, inerenteki eskubide batzu ditugula, eta eskubide horiek onartu behar ditula estatuak, estatu espainiarrak eta frantziarrak kasu honetan, ez? Nazionalismoak balio du estatua lortzeko independentismo bat artikulatzeko? Nazionalismoa gauza asko dira. Galdera baldin bada, gaur egun herri honetan nazionalistek daukagun kontzepzio politikoa nahiko alda independentzia lortzeko, ez esango nuke. Osea, nazionalismoa aldatu egin behar da. Baina beste alde batetik ere ez dut gehiegi sinisten termino instrumental soietan planteatu egiten diren proiektu politikoiek. Iruditzen zait Euskal Herriko kasua, edo Eskoziakoa, edo Kataluniakoa, ezin direla ulertu nazio kontzeptu hori kontuan hartu gabe. Beste gauza bada, nazioaz daukagun kontzeptua baliogarria den edo ez. Eta ziur asko nik uste dut behintzat ez dela. Askoz ere gehiago lotu beharko genuke herritartasunaren idei horri nere ustez. Osea, baliogarria izateko eta aldi berean ez usteko naziotasunak dauzkan elementu positibo horiek guztiak. Ze, dependentzia eta independentziarekin bezala, pertenentziarekin, komunidadearekin badaude balio batzuk berez positiboa direnak eta gaur egun nahiko baloratuak ez direnak. Eta horiek euskaldunok badauzkagu, euskal herritarrok badauzkagu, eta horrek emate izkigu aukera batzuk hori bestera batetara artikulatzeko. Zuk ustezu posible dala nazio sentimentu diferenteak barnebiltzen dituen independentismo bat sortzea edo ukitzea hemen Euskal Herrian? Bizi izan dugun egoera politikoa kontutan, gure bilakabide politikoa kontutan hartuta, ez dala horren beste jokatu behar naziotasunaren eje horretan, baizik eta gehiago eskubideen eje horretan. Eta adibidez, hor gaur egungo adibide bat jartzeagatik, ez? Aldaketa politiko bat egonda Nafarroan. Zein da aldaketa horrek irauteko elementu zentraletako bat? Argi eta garbi eukitzea, guk ez diegu beraiei egingo, beraiek guri egin zigutena. Irabazten jarraitzeko klabean ere ustez da kontrakoa egitea. Orduan, posible da? Bai, posible da. Egitea oso konplikatua da. Hain zuzen ere, historikoki beste parametroiek erabili ditugulako, naziotasunaren parametroiek. Baina eskubide terminoetan ulertzen baldin badegu, uste dut aukera gehiago dauzkagula azteko beraiek konbentzitzeko gurekin hobeto biziko direla, eta lehenik eta behin ere, pentsa dezaten, gure proiektuak ere onuragarriak izan daitezkelako beraientzako herritar bezala, baina baita beraien komunidadearentzat ere. Zeintzuk izan barko lirateke, igual galdera erantzun da getitu da, ez? Baina independentismo berri horren hildo nagusiak edo bereizgarri nagusiak. Ez dakit, azteko lakoak esaten dituzunean ematen dulako ari zarela norbaiti etxeko lana jartzen edo
ez dut zentzu horretan hitz egingo. Baina bai uste dut, herritartasunaren idei hori zentrala dela gure proiektu politikoa aurrera ateratzeko. Zein izan behar du gure estrategia? Nire ustez, aberastearen, berriro ere, independentzia baldin bada dependentziaren kontrakoa, fase historiko batean, non termino gehienetan, sozialetan, sozioekonomikoetan, inkluso kulturaletan, elementu nahiko transversal bat baldin bada pobretze bat bizitzen ari garela, ekonomikoetan argi dago krisiagatik, baina begiratzen baldin badiogu sakonago, iruditzen zait gure fase honetan, gure dekadentziaren edo dauzkagun arazoen, Espainiarrak dauzkaten guztien edo Europar kontinentean dauzkan horrena da, pobretze bat, ez soilik termino ekonomikoetan baizik, eta batez ere politiko eta kulturaletan. Gure lana independentista bezala izan beharko luke aberastasuna handitzea. Aberastasunaren handitze bat. Eta horrekin batera horrek ekartzen du iraultza kultural bat edo iraultza politiko, iraultza demokratiko bat. Eta azkenean, Euskalduna edo Euskal Herritarra zer den izatea, oso lotuta dago zer izan nahi dugun horri, aspirazio horri. Eta uste dut horri balio guzti horiei eman beharko genionkela horiek berrindartzen saiatu beharko ginatekela. Eta zentzu batean hori nazioarekin ere lotuta badago, Nazioaren beste ikuspuntu horrekin ere lotuta badago. Estrategiak markatzerako orduan, edo marrazterako orduan, beti bi ardatzen arabera zatitu du euskal jendartea, espainolak euskaldunak, eta ezkerra eta eskuina. Eta horrek ematen zituen, gazta bateko lau zati, ezta? Ez zuke esaten dezun, independentismo, balore republikanoa dituen independentismo hortarako, balio digu ja eskema horrek, euskal jendartea lau zatita manatzen duen eskema horrek? Gauza batzutarako balioko du. Sikiera reflejo bat bezala hori erreproduzitu egiten da. Baina aro berri batean horren erreprodukzioak ez digu guri onura handirik ekarriko. Gure gizarte zibila da erabat satelitarra. Satelite, alderdien sistemaren satelite hutsa. Egia da hori apurtu egin dela gauza batzutan, nire ustez gure esku dago bere arazo eta zailtasun guztiekin, baina lortu du horretan beste ikuspuntu bat markatzea, baina bestela orokorrean guztio gaude gatazkagatik oso identifikatuta termino partidarioetan, eta ez politikoetan. Uste dut, aberastasunaren eskema horretan, termino politikoetan identifikatzera jo beharko genuke eta ez horren beste termino partidarioetan. Eta niretzat, sistema politiko batean alderdiek paper zentral bat jokatu behar dute, agendaren diseinuan, estrategien adosketan, badaukate funtzio bat. Eta beste aldetik ere kontrakoa, iruditzen zait, gizarte mugimenduak eskatzen dula autonomia bat alderdiekiko, baina aldi berean badaude alderdi batzuk asumitu egiten dutela autonomia horretatik, gizarte mugimendu horietan onartuko diren gauzak, beraiek asumituko dituztela propio bezala. Ari naiz adibidez ezker abertzaleaz, ez? Ez dut uste hori ere zilegi denik. Alegia, badauzkagu aje handiak. Orain arteko ibilbide politikoak utzi dizkigu aje handiak. Eta horrek eskatzen du aldaketa bat ez dena izango, eta gainera daukan arazoa da ez dela ezin dana diseinatu. Ezin gaitezke hemen jarri, baina bai egon beharko dira mugarri batzuk erakusten dutenak bestera batetara jokatu daitekela. Eta hori asko zerrazagoa izango da, baldin eta aberastasunaren kontzeptu horretan sartzen, testu inguru horretan sartzen baldin bagara. Independentziari dagokionez, batek baino gehiago, eta azken aldi honetan gero eta gehiago entzuten den zerbait da, EAE bakarrik barnebiltzen duen estrategia independentista bat ekitea. Termino nazionalista esentzialetan, erantzuna izango litzateke zinezkoa dela, Euskal Herria dalako, historikoki, eta hori guztia. Ez da hori nire abia puntua, baina erantzuna ere ezezkoa da. Orain arte hemen eman diren gauza batzuk dira deliranteak. Ari naiz Euskararen alorrean eta infrastrukturen alorrean, eta bar, ez? Bilakabide soziolinguistikoari begiratzen baldin badiogu, aldea ez da inaundia. Nafarroa eta Arabaren artean,
ezin dugu baloratu orain arte hemen martxan egon diren politika horiek oso eraginkorrak izan diren, ez dut uste, inor planteatu dezakenik politika horiek oso eraginkorrak izan direnik, konparatzen baldin badegu Nafarroan egin den lanarekin. Gaur egun ikuspuntu territorial batetik, paradogikoki independentismoak daukan zama handiena, Bizkaian eta batez ere Bilbo handian ematen delako. Uste dut, benetan, partizio horren ondorioak sakonago aztertu beharko genituzkela. Askoz ere kezka handiagoa daukat Bilbo handiagatik, Nafarroko lurralde gehienagatik, baino. Eta uste dut, fase berri honetan, eduki ditugun posizio politiko eta etiko, simboliko, kultural batzuk, intelektual batzuk ez direla batere baliogarriak dauzkagun proiektu politikoetarako. Estatu mailan badago fenomeno berri bat, unionismo demokratikoa, Podemos eta sari naiz, neurri baten tableroa edo estatuko tableroa aldatu egin du, ez? Eta horrek independentismoari birdefinizio bat eskatzen dio. Ze harreman eduki beharko luke, adibidez, independentismoak sortu den aktore berri horrekin, unionismo demokratikoarekin edo? Uste dut, ez pentsatu zer egin beharko luken, baizik eta ze gertatzen den benetan. Alderdi politikoen sistema horretan eta horrek gure kasuen asko erreflejo handia dauka gure eztabaida politiko publikoan. Uste dut alderdiek eta alderdietako egiturek jendeaz, botanteaz daukaten iritzia dala oso exotikoa. Eta adibidez, Nafarroan begiratzen baldin badiogu bozkei konturatuko gara jendeak pentsa dezakela zeintzuk diren eta zeintzuk ez diren gutarrak. Ikuspuntu elektoral batetik. Baina jendeak egin du autu bat politikoki jokatzeko bere botoa eta adibidez egongo da jendea Iruñako kasuan adibidez nabarmena da, ez? Bozkatu diona Asironi alkate gisa eta EH Bilduri Iruñan alkatetza lortzeko eta aldi berean gero Abairi bozka eman diona. Egongo da jendea erdialdeko zona horretan, Podemosi bozka bat eman diona Nafarroan eta bere alkatetza EH Bilduri eman diona, legia. Uste dut orokorrean jende, eztabaida publikoan daukagun kontzepzioa jendeak pentsatzen dunaz nahiko distorsionatua dagola. Eta oso azteko existitu egiten delako masa abstentzionista ikaragarri bat, eta gu jendearen gana gerturatzen garenean beti identifikatu egiten dugu alabeharrez alderdi batekin, eta alderdi batekoa izateaz guk daukagun kontzepzio horrekin. Eta errealidadean ez da hori ematen. Leno gurea zen jendea, termino hoietan gurea, pasa eginda beste zerbait izatera, eta zentzu horretan ideia hori oso gaizki eramaten dugu. Eta horrek eramaten gaitu politikoki nahiko modu inozoan eta ez inteligentean jokatzera batzutan. Uste dut, ikusi egin behar dela unionismo demokratiko hori benetan jaio egiten den. Ikusi behar da, nire ustez hasiera batean bazeukaten kultura politikoa aldatzeko joera bat, baina gero taktizismo batean erori egin dira, etengabe kalkulatzen ari dira termino oso elektoraletan eta ez horren beste termino demokratiko, kultural, politiko sakonetan, eta horrek beste zentzu batean gainera mugatu ditu dauzkaten aukerak egin nahi duten hori egiteko, nere ustez, ez? Behin hori gertatuta, zer egin beharko genuke? Nafarroan egin da, ja. Ez dut uste inor baloratu dezakenik gaizki Podemosen kasua edo Alduguren kasua, Nafarroko elementuari begiratzen baldin badiogu. Uste dut Nafarroko egoerak demostratzen duela aukera batzuk badaudela joko politikorako. Politikaz daukagun ikuspuntua oso estatikoa delako. Joku bat da. Jokuaren zentzu sakonago batean, ez zentzu infantil batean, ez? Komunikabideen paperat eta zertan lagundu dezake prozesu independentista batean? Historikoki prentsa idatzia konsideratua izan da masa komunikabide bat. Geroz eta gutxiago da honela. Nere ustez, eta hori da gure tragedietako bat, herri honek historikoki izan dituen indizeak, prentsa irakurketaren indizeak oso altuak izan dira, eta gure kontestuari begiratuta espektakularrak ere. Gaur egun, prentsa idatzia da nere ustez, populazioaren maila kultural orokor hori mantentzeko eta berazteko daukagun tresnarik potentenetako bat. Eta nahi baldin badegu
komunidade aberatsago bat sortu, herritartasunaren kontzeptu bat, kultura politiko desberdin bat eta iraultza demokratiko bat egin, uste dut hori laguntzen prentsak baduela funtzio bat. Horretaz aparte, zalantza dauzkat jendeak prentsari eman nahi dion indarra baote daukagun. Hemen Gipuzkoan adibidez, EH Bilduk gobernatu du, naiz eta Diario Basko egunkari irakurriena izan. Eta jende asko uste duenaren kontra, ez dut uste gobernua galdu dutenik Diario Basko gehien irakurtzen den periodikoa delako. Alegia, ez dut uste gure funtzioa hain garrantzitsua denik, edo uste dut gure funtzioa garrantzitsuagoa dela, baina ez jendeak askotan pentsatzen duen parametro horietan. Hemendik aurrera, bihar bertan, ze urrats eman barko litzateke, edo zer egin barko genduke estrategia independentista baten baitan? Uste dut, lehen esan dudan bezala, ez dut uste estrategia independentista bat finkatu daitekenik termino estatikoetan egutegi baten barruan. Independentzia etorriko da baldin eta horretarako aukerak sortzen baldin badira. Eta aukera horiek ezin dira modu abstraktoan edo laborategi baten moduan sortu. Orduan, zer behar dugu estrategia independentista eraginkor bat sortzeko? Aukera horiek sortzen direnerako, eta horiek bai aurreikusi daitezke, niretzat elementu nabarmen bada, Espainiar estatua deskonposizioan dago. Benetan uste dut bai instituzionalki, ekonomikoki, sozialki eta kulturalki, dagoela ez soilik dekadentzien, baizik eta benetan deskonposizioan. Hori determinantea da guretzako. Europar Batasunaren krisia ere hor dago. Horrekin batera uste dut, erabakitzeko eskubidearen indar politikoa geroz eta handiagoa dela nazioarte mailan. Artikulatzeko, politikoki instituzionalizatzeko dauzkan arazoak nabarmenak dira. Baina gaur egun dauzkagun eztabaidetatik asko, subiranotasuna,rekin, erabakitzeko eskubidearekin, demokraziarekin zerikusi zuzena daukate. Egin behar deguna da hori guztia maparen gainean jarri, eta pentsatu ere gure herriak ze epe behar dituen gauzak egiteko eta nola kokatuko ditugun, lurralde desberdinetan. Begiratzen baldin badiogu Nafar bideari eta ez horren beste Euskal bideari, Euskal bidea nahi baldin bada orokorra da, badauka planteamendu nahiko filosofiko bat nahi baldin bada, baina Nafar bidean adibidez, termino programatikoetan planteatu egiten dira ardatzetako asko. Uste dut hor daudela elementu nagusiak, eta da demokraziarekin nola jokatzen dugun, estrategiak nola adosten ditugun, zeintzuk diren gure aliantzak, lidergoak nola konpartitzen ditugun, programa bat nola egiten dugun, agenda bat nola egiten dugun. Uste dut hor daudela tresna eta baliabide interesgarriak estrategia independentista baten akumulatiba izango dena, konfrontazio elementu batzuk eukiko dituena, eta horrekin batera dago relatoa deitzen den eta gatazkaren konponbidearen plan hori. Beste guztia asko distorsionatu egiten duena eta oso zaila dena kudeatzen. Asko errespetatzen dut eta asko baloratzen dut horren ardura daukatenak egin duten lana. Konfiantza daukat beraiekin, uste dut horren kudeaketan baino gehiago ez dela asmatzen ari horren plasmazio politiko-sozialean, baina uste dut hori determinantea izango dela ere aurrera egin nahi baldin badugu beste parametroetan. Noizko, eta fetxa ez eguna eta hilabeta, baina urtea bintzat, bai, urtea eskatzen dugu. Gero konparatiba bat egiteko, ez? Honek esan zuen hau, da besteak esan zuen ura, eta gero urdaiazpiko bat, edo parituko dizego, ez dakit. Nire ustez batera doaz erabakitzeko eskubidea eta independentziaren kontu hori. Orduan, esango nuke
nolabaiteko erreferendum bat izango degula 2020 aldera, hau zea da, bola bat jarri bar zenuten hemen, edo atrezo... Galdera batez Ba, gizu, filosofia ikasi genuen ontzat hau da, natema bat. Da, pizka bat... Baina hau da batez ere alde utopikotik errealera jaisteko, esateko. Ja fetxa jartzen bamazu, posible da, ez? Nik uste dut, independentzia lortzeko, behin gutxienez kale egin behar degula referendum batean. Ba, referendum nazi izango litzateke, estadeko onartutakoa, edo... Ez dut uste. Alde bakartasunetik eta... Bai, uste dut honela izango dela. Ikusi behar da, alegia hor dago Kataluniako egoera, Eskoziarrak ere hor daude. Nazioarteko komunitatea oso determinantea da horretan. Eta konparatzen baldin badugu beste herrialde horiekin, gure indar diplomatikoak oso ahulak dira. Brigadismo asko egin dugu eta diplomazia oso gutxi. Eta honekin ez dut gutxi etxi nahi brigadismoa egin dugun hoien lana. Herri ikuspuntu batetik, termino makropolitiko, geopolitikoetan, uste dut asko daukagula ikasteko Eskoziarrengandik eta Kataluniarrengatik. Gu oso amateurrak gara, horrek dauzkan bere balio guztiekin ere, eta beraiek dira oso profesionalak, oso perseveranteak, eta estrategiaren zentzu batean askoz ere efikazagoak. Betetzen dituzte urratsak, beste batzuk emate dituzte ondoren, bide desberdinak hautatzen dituzte. Uste dut, erreferendum bat galdu egin behar dezula, beste bat egiteko. 2020. Eta hori galduta, uste dut, erreferendumen arteko epeak ere mostera doazela. Orduan, esango nuke, 2020koa galtzen baldin badegu, 2025an izango ginatekela, aukera aukiko genukela bozkatzeko independienteak izateko. Ba, mila esker. Flipada, Flipada, Biziri gaude 25erako, Bueno, mila esker. Brindis horrekin bukatzen dugu. Eskerrik asko. Ba, niretzat argi dago, eta da, argi eta garbi eukitzea, guk ez diegu beraiei egingo, beraiek guri egin zigutena.